Nere izena Izaskun da, eta oinik ez dakit arrasongi azaltzen nor naizen edo zaila egiten zait galdera horrei erantzutea, baina hola adjetibo bat erabili beharko banuke pertsona ameslari bet, eta arras airean bizi dena, eta hori batzutan gorputza xoriz betea dutena eta bertze batzutan putrez. Euskara bizi baino errango nuke bizi naizela euskeraz, eta euskeraz naizela ni. Orden euskeraz naiz o ez naiz. Monika naiz, 47 urte ditut, betidanik sintronikoa, emakumea, langilea eta euskaraz ikaslea. Duela urte batzuk euskaraz ikasten ari naiz, AEK-ko talde txiki batean, koreia eta sintronikoak, eta Ibai nire semea argia ikastolara joaten da ere ba. Ni Aira Izpurua Ibarkarai naiz, 14 urte ditut eta Solataja naiz. Nik euskara barnetik bizi dut, beti erabiltzen dalako. Euskal hiztuna izatea batetik errango nuke dela euskeraz solasitea, euskeraz solasten den pertsona, baina ez bakarrik solasin, baita ere euskeraz imaginatzen duena, ez? Eta azken batean guk orai imaginatzen dugu etorkizun hurbil bat edo ezain hurbile nolakoa izatea nahi dugun. Eta hori ere euskaraz imaginatzeak badu bere inderra. Orduan hola definituko nuen euskal hiztun bat. Niretzat euskal hiztuna izatea xantza bat da edo zortea da. Eta nire ustez ez gira askio hartzen, baina nire ustez xantza bat da. Oso aukera personala eta berezia eta erronka handia. Ni Miriam naiz, 24 urteko kanpesutar gaztea. Eta ni Itxaso naiz, ez hain gazte, eta maestun bizi naiz. Niretzat euskera zentzu honean esan da, erronka bat bezala bizi dut. Euskalduna den jendea inguratuta egon arren, askotan gazteleraz hitz egiteko joera daukagu eta modu horretan ohitura horiek aldatzeko edo erronka bat bezala ikusten dut. Ni hasieran jaio nintzenean oso gutxi nekin euskararen inguruan eta euskaraz tutik ez. Eta gero hori gazte nintzenean nire harremana hasi zen euskararekin. Eta hasiera batean agian pixkat jolaza zen edo oso zer dibertigarria edo, baina orain bihurtu da erronka. Eta gure hizkuntza babestu behar dugula eta ondorengoak aukera ukitzeko hasieratik. Jose Landa Odriozola. 91 urte dazkat, bai. Nik euskarari beti euki izan diot estimazio handia, sakona, garrantzi handiko baloria iruditu izan zait, bai. Eta etxean ere giro hoxe beti bizi izan gendun. Euskal hiztuna izatea niretzat euskalduna egiten gaituena, ez? Horretaz gain ere ez dakite kultura lantzeko modu bat, elkartasuna praktikatzeko beste modu bat, eta etorkizunari begira, ez dakit nola esan, modu positibo batean etorkizuna ikustea, ez? Niretzat euskal hiztuna izatea euskaraz bizitzea da.
Ni zuhar naiz, azaroaren 13an 10 urte egingo ditut. Ni etzaun naiz, irailaren 2an 11 urte egin nituen eta Barakaldoko naiz. Pues gelan ez asko, porque klasean ez dute hitz egiten euskera klasekoak, baina etxean hitz egiten dut. Gela kilikolo, baina generalean ondo. Ni naiz Marianez Gorostiag, normalki euskaraz Gorostiaga behar litaike, baina hemen frantsestuak bai gira, Marianez Gorostiaga. Kasik goizetik arats euskaraz ari niz, beraz harremana handia irratiarekin, hori baitugu gure hizkuntza beti euskaraz ari girelako. Euskal hiztuna izaitea da goizetik arats euskaraz bizitzea, dena euskaraz bizitzea, pentsatzea eta ahal bada ametsetan ere ametsak euskaraz egitea. Euskarak 1000 kolore du, hortzadak kolorea, ikusten dut. Nire ustez euskarak baitu kolore guziak. Eta bajada kolorea lotuko nuke mintzatzeko maneran edo euskalkietan edo. Batzutan izaten dire eztabaidak jendeakin urdine edo azule edo berdea den kolore bat. Eta batzuk arras argi ikusten dute berdea dela eta bertzeak baina ez hau da argi eta garbi azulea. Eta olako nasmena sortzen duen kolore batekin. Harrien kolorea. Laranja. Zeren niretzat laranja eguzkia da eta eguzkia laranja da. Berdea. Pues porque ikurriña berdea ere dauka eta da kolore polita. Egunzanti Oskarbietan ekialdeko egunzantiko kolorea, gorrista argia. Nik berdean amesten dut. Ni baita berdin. Ametsak baditaizke ilunak, baditaizke argiak, baina uste dut hor ere kolore hainitzetako ametsak euskaraz egiten dituztela. Pentsatzen dut kolore guziek agertzen direla, eta zuri eta beltza ere bai, haunik. Eta gero argazkietan aurpegiek tapatzeko iten direla koloriak kolore edatuek bezala. Olakoak gehien bat, igual ez dirain kolore fuertiak, baina kolore haunitz. Nik beti euskaraz amesten dut, eta nire betxek ez dute kolorerik, beti kolore guziak badira, beraz. Oraindik ez dut amesten euskaraz. Euskara lotzen dut kantu bati bereziki, hau da Euskal Irratietan, Xiburoko botzan kantu eskaintzak egiten ziren, agun gaztean nintzen eta Xiburoko botzako Maite Tozenek beti aintzi musika maiten zuen eta hau zen iratzea bertxikaz bete da jarriko, labetxoa elur xuriz gorrituko, zazpi edo zezen batek, zezen beltza zazpi xahale zerdiko, euskaldunek euskara dute galduko, euskaldunek euskara dute galduko. Hori zautel dugu gora. Herri musikarekin lotzen dut euskara. Familiako bazkari eta afarietan kanatzen diren kantuekin lotzen dut. Eta ere, orain kantu behiagoak direnekin ere. Euskara lotzen dut doinu pile batekin. Hasteko euskalki bakotxak badoen doinue arras desberdina dela iruditzen zait. Gero igual ni sortu naizen herrie kontutan hartute, iduritzen zait isiltasun haunitz duen
melodia bat ere bai badela. Niri zapore freskagarria usten dit. Nire zapore gazia, baina zentzu honean, bizirik. Hainitzetan uzten dit pixkat betikoa, beti aritzen bainaiz. Baina gero beti ere zerbait behia jastatzen manu bezala, eta egunero ikasten da euskaraz. Suertez, gehienetan arras goxoa, hau hitz erabiltzen aldutelako. Eta gero berte batzuten ez da hain goxoa. Eta uzten da paper zaporia, ze hau hitzetan izaten da paperakin behar diren tokietan, edo pantaila zaporeare izaten altzuen. Bai, bi hoien zaporen asketa bat, pantaila eta paperana. Euskara etxeko janariaren usaina eta zaporea dauka. Baratzeko lurra edo belar guztia, ez dakit. Zer jasotzerakoan daukasun, jasotzen duzun usaina. Freskagarritasun horrekin lotuta usaimen zitriko bat edo hartzen diot. Enetako ama eta aitaren laguaren usaina du euskarak. Netzako propio egun zendiko intzarena. Etzen duen probatuko baina, ni bai. Marrubie, usaina. Euskerak duen usaina lotzen dut mendiregatian eta toki batzuetatik pasten zara eta naiz momentuen igual behorrik ez egon, urrintzen da behorrak pastu direla hortik edo egon direla hor. Eta momentu hortan ez dakusten, baina urrintzen alduzu hor zaudela. Eta euskera pasten den tokitik uzten du bere nabaritzen da hortik pastu dela. Galdera hori ez dakit erantzuten. Xerako obligatua da. Jolasteko bi hitz, kukuka eta kainikak. Soka saltoa eta dindana. Dindan. Jolaserako hautatuko nituzke goazen eta segi. Ez txarrapatu. Bi hitz jolasteko. Ikusi makusin, jolastuko dugu. Adibidez. Lagun eta kale. Niretzat kolore gorria duten euskarako hitzeak dira bihotza, maitasuna, odola. Dardara hitze, soinuengatik edo ezakit tortzen zait gorri kolorea burure. Larrialdiak, da gorriak ikusi ditugu. Udazkena. Sua. Odola. Niretzat euskaraz kolore gorria irriparrea dauka. Ardua, biziki maite dut ardua. Grisa lainoa. Beldurrak. Tristura. Tortura. Enbata. Enbata da grisa. Motela, kilikolo. Arbela, beraz eskola frantseseko arbel grisa. Grise da niretako muku hitze, eta hemen muku erabiltzen da ere denbora gris dagolaik ere. Eta zuretzat urdina? Elkartasunak dauka, urdina. Niretzat agian lasaitasuna. Urdine zangoa. Langileak hitza urdina da. Zeru zabaia. Eta kolore hori orain. Alaitasuna. Argia, alaitasuna. Niretzat bizi nahia, bizitasuna. Igia, eguzkia, eta Eguzkia. Eguzkia. Argiak ez du kolorerik, baina eguzkia bai. Zaporez gozoa egiten zaiten hitz bat da asmatu, eta gozoa da zerbait
zabala bezala hola zapore bat, baina egiten zaizula bai zabala badu bere iraupena. Ta asmatu hasten da lehenbizko bokalakin takitzen da azkenakin, eta ez dakit gustatzen zait sortzen duen soinua edo gozoa egiten zait. Zaporez gozoa opila. Azukreko eskeroza ez dira, baina kontuz, gozo gehiagin. Zapore gozoa. Niretzat mangoa. Pues limoia. Musua. Bezarkada. Ama. Gozoa. Gaua. Gazia uda. Izerdia. Zer? Literalki. Ardura. Arduraduna. Zaporez gazia ez. Garratza gorrotoa. Porrota adibidez. Urrikitu hitza. Eta urrikitu da damutu, eta damutuk ez hain bertze, baina urrikituk bere soinua egiten zait garratzagokoa. Akeja. Taktuan leuna, lasaitasuna, natura, adibidez. Azala. Niretzat taktuan gozoak diren hitzak, da bautenean isa, pixkat, egesak direnak ejateko. Izara. Amama. Bi hitz tortzen zaizkit, bat xirimiri, eta bertzea arana. Eta bi hitzek idatzian ere dire leunek, ez dute hola puntaik edo, eta taktoan ere bai ukitzen dituzulei. Niretzat lakarra zentzu horretan gezurra, adibidez. Arantza eta azkuria. Azkile hitza. Azkile hitia edo... Biztuki ege bautenak edo zeta. Sustut guk ipajaldekoek jaten du baik ege hainiztan lakarra delako. Iruditzen zait lakarra lurra da. Lurritza eta lurra. Korrikaz oroitzean tortzen zaizten irudi bat da izpegiko lepotik behiti talde handi bat denak lasterka irriz, kriston bistak, hoi bat tortzen zaiten irudia, eta ere bai bertze bat, arras berezi egiten zaitenan eri egun andana batzuz segido guatzera sartzen zarelaik, lokartu aitzinean pentsatzea Euskal Herrian nonbait lasterka direla euskeraz. Eta nire irudi hori ere badut guatzean. Horreagan, korrikaren abiatzea, ez dakit gehiago zoin urte, baina elurra zen, eta horreagatik abiatzea korrikak sekulako, ez dakit, irudi azkarra dut hortaz horreagatik partitzia korrika. Pues jendeak korrika egiten eta furgoneta. Nire ama furgonetan. Irudi asko, batez be agian politena edo, oso polita iruditu zait beti leku, esku pasatzea lekukoa. Eta niretzat izan zen sorpresa orain dela 2 urte, enekin, eta alabak eman zidan lekukoa, eta hori oso polita izan zen. Niri duela 2 ediziotako korrika kanpezutik pasa zenean, gauez pasa zen, goizeko 5:30, 6 inguru, eta gehienak joan ginen Nafarroako mugaraino edo Zúñigaraino, eta gero bueltan oso argazki politateara genuen horre plazan guztiok bengalak, pankartak, ez dakiz ere jende heldua, gaztea, eta ez dakit irudi horrekin, argazki horrekin geratzen naiz. Burura datorkidan irudia, talde txiki batean, goizaldean, astearteko gauan, korrikaren zain emozioz beteta. Beti oroitzen naiz korrika gure egitik pasatzen den momentuaz.
Beraz, kontraste bat atxikitzen dut zen, eta initzetan gauaz pasatzen da, beraz beti iluna, eta gero kamionetak dituen arkia, gero petoen kolorea, eta hori. Korrikaren soinua heldu zautana gogorat, Irigoien anaiek egin zuten kantu bat, hori ere ez dakit gehiago noizkoa den, baina hori zen, lusar bat, lusar bi, korrikazian hori, lusar bat erein eta bildukotuk zazpi. Biziki edera lusar ereitia, euskara ereitia, eta agian hainitz izain zirela lusarra bezala. Biziki irudi polita. Furgonetaren motorra eta oihuak. Irrintzi eta deidadar jator bat, eta gainera bertsolaria balkoiti. Bade momentu txiki batzuk ez dagoela musikaik eta ez dela inor solasten mikrotik. Eta momentu horietan jende guztien arnasa, olako irri batzuk, solasak eta hainbertze hanka aldi berean lurran kontra jotzen, hori da, soinu berezi bat korrikakoa. Urteko kantua edo beti korrikaren kantuak entzuten ditut kamionetak botatzen zituelako. Urrunetik datorren musika, hurbilduz, eta nire bihotzeko taupadak batera. Tipita bat hortzen zait. Korrika horitzen hitz bat tipitapa errango nuke bai. Niretzat ez dakit agian gurea da korrika. Euskaldun ona. Arro. Dardara gorri bat izan da. Dardara txiki bat. Hautematea ere kosta egiten den horietakoa. Dardara txiki bat izan da. Kilimek inurritu didat ezkerreko oinpea. Uhin sismiko baten antzeko zerbait izan zitekela pentsatu dut hasieran. Eta ohartzerako, uhinak bere bidea trazatu du orkatiletan gora, buztinezkoa banintz bezala, bi belaunak elkarren aurka astinaraziz. Eta aldakak, eta bularrak, larrua zala trikutu zait pixkanaka. Lurrikara batek zeharkatu dit gorputza. Lurrikara kolektibo batek. Gorputz kolektibo bat naiz orain. Buztinezkoa. Pultsua azkartu zait. Birikak sentitzen ditut nigandik irten beharrean. Gaua da. Edo eguna. Astearte goiza izan daiteke. Edo igande iluntzea. Goazen, segi, txipi-txapa. Gazia da izerdia. Lurra lakarra. Gaur agerian ditu bere zain eta arteria guztiak. Taupadak entzuten ditut errepide grisaren aurka lehertzen. Pauso harinak, argien oihartzuna, motorrotxa hurbiltzen eta oihuak. Irrikarkaiak eta kantuak, arnasestuak, irrintziak, hitzak. Barrua mugiazten dautan hitzak, dauzkidan hitzak dira menpekotasuna eta zapalkuntza. Nostalgiak? Hotza, mina. Haunitz mugiarazten da bizi hitzak. Irrikarkailak emaiten dat poza. Poza transmititzen daten hitz bat da zaztarra. Eta zaztarra erabili dute haunitz nire etxan, batez ere nire osabai zebek, edola deitu datete niri. Eta da, bihurri edo traketxa eta zirikatzailea. Olatua. Edo larun bata. Utzitza transmititzen dit tristura. Ondo ezak eta gaixotasunak, batez ere.
Sufrimendua. Etzipena. Bakartasuna. Lainoak. Lainotu gaudelaik. Niri indarra transmititzen dit taldea hitzak. Gorpuztu hitzak. Haunitz sinetsi dugulako buru eta gorputza bi gauza aparte bezala. Eta berez indartsua da ideia bat gorpuzten dugulaik edo zeharkatzen dakulaik gorputz guzia eta hoi sentituta izeten garelaik. Enetako hitz berezia da amultsutasuna edo xamurtasuna. Biziki gustukoa dutalako xamurra, hunkia, jenderi hurbil izaitea. Hitz bat berezia da aiztion aipatu dutena, ukitzen daten hitz bat ere. Eta bizi da, haunitz maite duten pertsona batek aspalditik ezin duelako solasin eta gelditu zitzaion errepikatzen du behin eta berriz soinu bat arras bizi antzekoa. Eta kasualitatez izateare bizi hitzan antzeko soinue, ez dakit, niretzako da arras berezia eta oroitzea bizi. Niretzat berezia den hitz bat laguntasuna esango nuke. Ikimilikili, Mikel Laboarena, badauka bere jolas haitzekin. Niretzat lanbroa hitza berezia da. Lehenik hainitz maitu delako lanbroa, mendietan denean, eta gero Mikel Laboaren kantuarekin oroitzen naizelako. Maite gure bazterrak lanbroak eskutatzen dizkidanean. Ez aitortzen burura hitz bat desagerraraziko nuela. Nire zagartzeko menpekotasuna. Bai, nik matxismoa, bai. Tontoa eta gixeixua, horiek ez genituzko sekula erabili behar. Ene ondoko errutzin nahi nieken hitza litaike har eman. Zergatik, uste dut hori dela gure bizia. Hartzen da, baina eman behar da eta hori ezpada, ez dut uste biziki gauza onik egiten aldugun. Baian, askatasuna aukeratuko nuke. Eskuzabaltasuna, igual. Bizitza? Historia. Seia daitezen gure historia osoa ezagutzen, jakiteko nor diren. Ez nuke nahi hitz bat ahanztea edo kentzea hiztegitik elekatzea. Ez bada elerik emaiten, hainiz gauza galtzen da. Idazten dugu, hainitz idazten dugu, hainiz komunikatzen dugu, baina ez gira parez par elekatzen, eta hori garrantzitsua iruditzen zaut. Gutasuna, falta da hemen. Ez dut hitz bat, tortzen zaitena ez nukena nahiko galtzea, baina bai hemengo erranairu bat edo agurtzeko modu bat, eta goizetan, hemen goetxetan jekitzen zarela ikertzen da. Egunon, induzulo, eta erantzuna beti da baizuk ere bai. Igual du ez baizu, ez de galdera ez da lo induzun, da agurtzeko modu bat. Herria hitza. Etorkizuna. Falta zauzkidan hitzak dira, orai beste hizkuntzetarik hartu hitz batzu ez dituztenak gustukoak. Transmititu eta holako, lehen gaiten zen ondokoratu eta hitz horiek pixkat berriz me falta zauzkit bai. Nik uste baietz. Askotan edo zaizulako ateratzen, edo esan nahi duzuna ez dakit azaltzea lortzen ez duzulako, baina bai. Nire ere, askotan faltatzen zaizkit hitzak sentimentuak adierazteko eta hori, batez be. Emozioak, sentimentuak. Zentzumen. Hiztegietan ez dago lekurik hatz mamiekin ikustea maite dugunontzat. Mi puntarekin usaintzen dakigunontzat. Ez dago lekurik emozioak sinestesiatzen zaizkigunontzat. Mugimendu. Hiztegiak estatikoegiak dira zenbaititz definitzeko. Zurrunegiak. Mugimenduak mugimendua dakar berarekin. Bota harri bat urputzura eta jarraitu inguruan sortzen dituen zirkulo zentrokideei. Dardarizo. Hitz batzuk ez dira hiztegietan kabitzen. Labain egiten dute sarreren arteko hutsunetan zehar.
ederra da elkarrekin hunkitzea, elkarrekin bibratzea. Zentzumen, mugimendu, dardarizo. Hitzak falta zaizkidala sentitzen dut askotan. Hitzak ez dira hitzak soilik. Hitzek ez dute izendatzeko bakarrik balio, mundua deskribatzeko bakarrik. Hitzek eraiki egiten dute, egiten gaituzte. Hitzekin eraiki, elkarrekin. Ederra da elkarrekin eraikitzea. Elkarrekin lurrikaratzea. Mugitzea, ekitea.